on denei, hasi nahi dute eskerrak ematen antolatzailei, adierazi dutelako interesa frantseseko esperientzia bat aurkezteko, ezta? Ez identifikatzeko bakarrik hirueleduna ingelesarekin, askotan nahi gabe edo joera izaten duguna egiteko, ezta? Eta, bueno, iruditzen zaigu interesgarria, hirueledunaren bidez ez pobretzea berez aberasgarri den zerbait, hirueleduna aberasgarria da, baina ez litzake gelditu behar hori hizkuntza bakar batean, ezta? Bueno, aipatuko dute aurretik egon dela gure ikastetxea, egon da esperientzia eleaniztunean, beste instituto batzuk egon dira eta jarraitzen dute, izan genuen jarraitzen dugu, agian orain behar dugu gehiago kontsulatu frantsesaren laguntza gure koordinaziorako, eta iaz erabaki genuen institutoan normatiba berri honi egokitzea. Lehenengo deialdian eztabaidatu zen, erabaki zen ez sartzea klaustroan eztabaidaren ondoren, bigarren aldian aldiz, eta proiektua da bigarren atzerritar hizkuntzaz, ezta? Aurtengo azken deialdiak baimentzen zuen proiektuaren hizkuntza, bigarren atzerritar hizkuntza izatean, baimentzen zuen ikastetxeak bere ordu kopuru propioa aurkeztea hizkuntzetan, behintzat atzerritar hizkuntzaz. Honek baimentzen du gauza bat guretzat importantea zena, eta da, ingelesa ere importantea iruditzen zaigu, eta ingelesa ez desagertaraztea, ezta? Mantentzea, ingelesean ematen diren ohizko orduak. Ordu banaketa hau gelditu zen, eta hau da egiten duguna, hau da frantsesez ematen diren orduak, hasieran asteko 2 gehi frantseseko 2 ordu hizkuntza bera, eta alternatiba, actividades de estudio organizada, alternativa a la religión deitzen dena, eta gero geografia eta historia etika. Hauek dira euskerazko orduak, ingelesean mantentzen dira ohizko orduak, eta hauek dira gaztelaniazkoak. Zelan, ikasleek zelan hartzen dute laugarren hizkuntza bat, eta bereziki laugarren hizkuntza batetaz ikastea. Esperientzia da, gehienek, nahiko heltzen direnean lehenengo mailara, ilusio handiz etortzen dira, hartzen dute joku bat bezala, eta gustatzen zaie, zeo zer entzun dute etxean, etortzen dira oso espektantez, oso gogoz, ezta? Gero laguntzen du, zailtasunak ematen direla pizkanaka. Hasierako gaiak, alternativa a la enseñanza de la religión, ez du eskatzen hor eduki oso zailak, eta 3. eta 4. mailan prestuago daude. Eta gero, edonola ere, batez ere pasatzean 3. 4. mailara, euskarak mantentzen du presentzia bat, ez da erabateko murgiltzea, euskarak mantentzen du erreferentzi paper bat. Denak ez dira zailtasunak, hauek batzuk dira, apostu batzuk, baldintza batzuk. Ez da ingelesean bezala ikasleak datozela ezagupen batzuekin, ikasleak hasten dira zerotik. Gero, da hautazko gai bat, eta ikasten da hizkuntza bera, ikasten da astean 2 ordutan. Orduan, hautazkoa izatean, gorde behar da, egin behar dira horreka batzuk, exigitu eta erakartzea maitarazi eta exigitu, ezta? Hor joku bat mantendu behar da. Eta gero, zelan antolatzen dire taldeak? Orain arte genituen taldeak sakabandatuta, talde arruntetan, frantsesa ikasten zutenak, baina orain institutoren baldintzegatik edo beste zirkustantzia batzuengatik, aurten osatu dute talde bakar bat, un grupo homogeneo, ezta?
Zergatik, los no trilingües no tienen una optativa equivalente. Osea, ez dute ikasten beste optatiba bat, baizik eta gehitzen zaizkiela, lehenengo mailan ordu bat matematika, lehenengo ordu bat ingelesean, bigarren mailan ordu bat euskera, horrela. Banatuta daude ordu horiek beste materia batzuetan, tailerrak egin beharrean. Beste zailtasun bat izaten da, edo ikusten duguna orain, irakasle guztiek ez dute perfil hori atzerritar hizkuntzaz irakasteko. Orduan, zabaltzen bada asko, edo adibidez zabaltzen bada bi talde egiteko, hau kaltegarria izan daiteke etorkizunean, arlo hori irakasten duten irakasleentzat. Orduan, nolabait mugatuta gaude, oraingoz talde bat egongo da, eta praktikan honek ekar dezake taldea 25-koa izatea, gehiena. Eta 25 olako proiektu baterako ikasle asko dira. Gero batxilergoan jarraitzeko olako esperientzia bat, zailtasun batzuk ere bai, zientzietan bereziki ez dago hautazko materia asko, eta gainera egon beharko lirateke irakasleak perfil horrekin, ezta? Eta frantsesean, bakizu ez dela egon oraindik, eta eleaniztunean ere etzen egin ebaluazio prozesu bat. Ingelesean martxan dagoen bezala, honek hau da, berez, alde batetik igual irakaslea lasaiago dago, baina beste alde batetik igual seriotasun gehiago eman aldio proiektuari. Abantailak, erreflexio hori zelan hemen egin dena, nola ezagupena, kompetentziak pasatu daitezke hizkuntza batetik bestera. Ikusten dugu ere bai, euskera izaten dela, erreferentzia, askotan itzultzen dela euskerara, hizkuntza erosoagoa delako ikasleentzat, eta orduan nolabait euskerak indartzen du bere rola klasean. Frantsesa izan daiteke alde batetik ere zentzu askotan hizkuntza hurbilagoa, ez bakarrik geografikoki, linguistikoki ere gaztelaniarekin, abantail hori daukago, ezta? Gero, ez dago material bat itzulita, erabili behar duguna, baina nire behintzat iruditzen zaite hori abantaila bat dela. Zen horrela, behartuta gaude, material frankofonoa erabiltzen, adaptatuta, noski, eta honek erakusten digu, irekitzen dizkigu beste leiho batzuk mundua ikusteko, mundua aztertzeko beste modu batzuk, ezta? Abantaila da, honen bidez sartzen zarela dinamika batean, trukaketekin, komunikazioekin, eta honek asko irekitzen ditu ikasleak, eta bultzada handia suposatzen da beraientzat olako ekintzetan parte hartzea. Honen bidez ere, frantsesa irakasten duten institutuetara eleaniztunean baldin badaude etortzen zaizkigu laguntzaileak, eta eskatu dugu azken urteetan baita ere Comenius laguntzailea, eta honek joko handia eman digu ekintza hauetan bereziki, hemen aipatzen da, hori ja suposatu alduzue zelan erabili aldugun errekurtso hau, ezta? Gero honek sortzen du baita ere ekipo lan bat beste ikastetxe batzuekin, momentu honetan beharko genuke koordinazio gehiago, frantsesean lan egiten dutenak, zeren gutxi gaude trilinguean beste batzuk jarraitzen dute eleaniztunean, baina azken finean helburuak antzekoak dira. Eta ikasleak nahiko motibatuta daude azterketetara aurkezteko, exijitzen diote gehiago euren buruari. Erreflexio bat honi buruz, trataera bateratua. Aurten hasi gara, ze ikusi dugu, lehendabiziko gauza zela aztertu hizkuntzako irakasle guztiak la evaluación diagnóstica en el terreno de las lenguas, ¿no? Orduan, horrek nahiko lan suposatu du, eta zein irtenbide, zein proposamen egin, erreflexionatu dugu gauza hauen inguruan, baina oraindik lan handia gelditzen zaigu eta ekintza bateratuak prestatu behar ditugu.
Bueno, eta bigarren zati batean, hau izango litzake hitzaldiaren bigarren zati bat, izango litzake erakustea edo transmititzea pixka bat zelan alde batetik, zelan zer egiten dugun ikasle hauekin, azten direnean zerotik DBH-ko lehenengo mailan, eta zer egiten dugun pixka bat, edo pintzelada bat horrela, hirugarren mailan ja gai sakonago bat edo zailagoa komilen artean beraientzat hasten garenean. Hauek dira beraiekin lantzen ditugun gaiak, erlazionatuta daude frantsesean dagoen materia batekin, edukazion zibik, ikusten duzue pixka bat zeintzuk diren gaiak, eta orokorrean, zelan nahi dugun metodologia izatea, erabiltzen dugu asko rolak eta parte hartze aktiboak, edukiak, azken finean hau ere ikusi daiteke lehenengo urtetan hizkuntzaren errefortzo bat bezala, baina eduki batzuk sartzen, eduki gehiagorekin. Sketch bat, material frankofono honetatik abiatuz, prestatu edo irudikatu deribazio batzuk, sketch batzuk antolatzeko, prestatzeko. Erabiltzen dugu frantsesezko liburuska bat, baina eman behar zaizkie olako laguntza asko, batez ere hasieran, ulertzeko eta idatzi ahal izateko, hasiera batean ez dira kapazak idazteko, orduan proposatzen zaizkio ikasleari erantzun batzuk, eta lehen esan dutenak beste batzuek, keinuen bidez, irten bide aukera posibleak emanez, eta joatea ulertzen eta idazten eta erabiltzen dakitena, erabiltzen frantseseko irakasgaian ikasi dutena. Gauza bat baita ere erabiltzen duguna, abesti bat hartu, zailkatu esaldietan, eta esaldi bakoitzari buruz marrazki bat edo argazki bat, egin montaje bat hori denarekin, eta hau ikasleen eskura dago, programak erabiltzea ere bai, hasieran ikusi aldugu adibide bat. Eta bereziki erakutsi nahi nizuen, aurten, asmoa zen, hau dena, ekintza isolatuak izan beharrean, hau dena sartu proiektu globalago batean, gutxi gora bera ebaluazio bati moldatua. Eta deitu diogu proiektu horri Le Reporter. Izango litzake simulazio bat, ez da simulazio baina pizka bat zabala. Orduan, ikasleak dira erreporteroak, imaginatuko dugu. Egingo dugu, como si, da. Ikasleak dira erreporteroak, eta ikasleak egin behar dute bere buruaren identitate bat, eta gero antolatu interview batzuk, erreportai batzuk. Honek ze abantail ditu, kolaborazioa beraien artean, motivazioa, irakaslearen motivazioa ere bai. Irakasleak pozik lan egiten dugu, olako proiektu estimulagarri dagoenean, sormena, eta gero helburu desberdinak nolabait batu. Hemen adibidez, hau izango litzake ideia, dago materiaren edukia, Le Collège edo institutoa, eta hau egiten da lehenengo mailako ikasleekin, heltzen dira instituto berri batera, ez dute zer ezagutzen, daude pizka bat galduta, ezagutu institutoa, ezagutu nortzuk dauden hor, bakoitzak zer egiten duen, ze betekizun duten gurasoek eta ikasketa buruak eta ez dakiz zer, eta hori da gauza bat, arauak eta bar. Beste alde batetik dago el aspekto simulazion, Le Reporter, erreporteroek lan egingo dute gai hori. Eta kontutan hartuta baita ere, dagoen eduki, hizkuntza edukia. Frantseseko klasean ikasten dutena kontutan hartuz. Eta horretaz aparte, kompetentzia batzuk,
pues, saludar, pedir por favor, agradecer, presentarse, etc. Eta gero, eskaini modelo batzuk, eredu batzuk, egon daitezkenak interneten, edo entzun aldugu, edo aurkeztu aldugu bideo batzuetan, edo abar, eta bar. Eta, bueno, hauek dira, pizka bat daude ariketa, bitarteko ariketa batzuk, ezta? Pues, adibidez, aukeratuko dugu, bakoitzak aukeratuko du izen bat. Zeintzuk dira, Frantziako izen herrikoienak, eta zer esan nahi du, eta abizenak zelan nondik datoz Frantzia, batzuk dira adjetiboak, besteak zaldi baten izena, ez dakita. Gero, kompetentzia horiek, pizkanaka egin behar badute lehendabizi euren burua aurkeztu, eta galdera batzuk egingo badituzte, entzun galdera horiek interneten. Eta honekin, lehenengo pausoa, elkarren artean aurkezpen bat egitea, irunaka, bat filmatu, bestea ipini mikrofonoa, eta besteak erantzun. Bonjour, comment tu t'appelles? Je m'appelle l'Indivisible. Toi, quel âge? J'ai 18 ans. T'habites où? J'habite à Vancouver, Canada. Toi, quoi? J'aime la danse, les films, la magie. Toi, adores quoi? Oh, j'adore la pizza. Toi, comment? Je suis belle, intelligente, rapide. أني ما فيش هذا معي. Bueno, gero beste gauza bat izan da, interbiu batzuk prestatzea, frantsesez hitz egiten duten irakaslei, ikastetxean, beste galderaren bat euskeraz ere bai, edo gaztelaniaz. Hemen daude galderak, grabatu dituzte, eta gero, aparte, egin dugu, azalduta dago blog batean, eta gero klasean, askotan eurek ez zuten ondo ulertzen, erantzunak. Orduan, gero landu ditugu erantzunak transkripzioarekin klasean, ezta? Eta gero, asmatu zaigu, egin reportaje bat munduko beste aldetako eskolei buruz. Eta horretarako, eskema bat eman zaie, bakoitzak rol bat hartu behar du, ematen zaizki aukera batzuk, eta eurek osatu behar dituzte, euren ideiarekin, prestatzeko. Beste gauza bat da, laguntzaileak bete dituela, grabatu ditu galderak eurek imitatu alizateko. Aprobetxatu dugu, Comeniuseko neska laguntzaile turkiar bat zegoela, eta irakatzi dizkie dantza batzuk, eta orduan ondo etorri da. Visité une école en turc dans la ville d'Ankara. On m'a posé des questions principales. Quelle est votre nationalité? Je suis turque. Combien d'élèves y a-t-il? Il y a 8. Gero, hirugarren eta laugarren eson, hori frantzesa joten da sartzen pizkanaka, hasieran ehuneko 50, ehuneko 60, euskerak dauka bere eginkizuna, frantzesak dauka bere eginkizuna, orokorrean lagundu behar da asko, hori espresiorako eta bai idatzizko eta ahozko espresiorako, orduan ordenagailuak horretarako balio aldu, zeren ematen digu aukera eta eurek bete aldute, idatzi aldute laguntza hori aprobetxatuz, aukera batzuk ematen. Hauek dira, hasieran ere proiektu txikiak modu honetan, eta zaitu gara aplikatzen eredu berdina, adibidez, erakutsiko dizuetan adibidea da, sobre agricultura mediterránea Espainian, ezta?
Orduan, egin behar dute telebistako programa bat, horretarako dago eredu bat, dokumental bat, askotan entzungo dutena, eta gero kompetentzia linguistikoak. Eta bereziki, hor dagoen edukia, birmoldatu galderak eta erantzunak egiteko. Da hori marrubien esplotazioa Huelban, orduan hasteko ulertzen galdera batzuk denok ondo ulertzeko eta zuzendu eta bar. Eta hori egongo da dokumentu originala, honena izango litzake hori ebaluazio fitxa bat eurek jakitea eta kontutan hartzea egiten dutenean proiektua. Nous une grande extension de serre en plastique, l'équivalent d'une mille comme Avignon. Les cultivateurs de ces casserets et les producteurs du secteur de fraises. Et il a 44 ans. José, quelle a été votre trajectoire dans votre travail? J'étais vendeur de fruits et de légumes sur les marchés. Je suis lancé dans l'industrie des frais surprise. Bueno, gero egin dugu, bideo horiek aurkeztea blog batean, eta horretarako erabili dugu Blogsterrak, zen erreza da eta ikasleen eskura dago, plasmatzeko blog horiek. Oraindik hau lanetan dago, baina eurei asko gustatu zaie, euren lanak horrela aurkeztu ahal izatea, ezta? Amaituko dute, adibide txiki batekin. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Dena ez dut, ebe konsultatu alduzuen blogea, hau da, uste dut.